taldeko koordinatzailea bertan Eusko Legebiltzarrean. Eguardion. Eguardion. Gaur Hondarribira begira jarriko gara lehenik eta behin, alardea berriro ere ospatzen ari delako, bi urteko etenaldiaren ostean, irudiak ikusiko zenituen, honezkera, ezta? Irudi oso politak iritsi dira Hondarribitik. Egia da, izugarria izan dela Jaizkibel konpainia ikustea 1000 lagunetik gora desfilatzen ikustea, alarde parekide horretan. Eta nik izaskun larruzkainen hitzekin geratzen naiz, izugarria izan omen da, ez dut aukerarik izan gaur egoteko, hemendik hau bukatuta ara bidea ingo dugu Jaizkibelekin batera ere atzaldeko buelta hori egiteko, baina, entzutean nola sentitu diran, ze zoriontasun sentitu duten katle nagusi horretan barrena gaurkoan, txaloak nagusitu direlako, emakumeak alardean parte hartzeko aldarrikapen hori nagusitu dalako, nik izaskunen hitzak nire egingo ditut, eta segurazki oraindik ere ez da ospakizun eguna, irabazi ez dutelako 25 urteko borraka eta gero, baina uste dut 25 urte hortako ibilbide hori zoriontzeko eta ospatzeko eguna badala, Jaizkibeli eta Jaizkibel posible egin duten horiei eskerrak emateko eguna dela, eta horretan, burruka horretan jarraitzeko momentua ere badala, eta horregatik gure arrotasun eta maitasun infinitua Jaizkibel osatzen duten eta posible egiten duten guzti horiei. Hilabete baten buruan, udalari ezan diote, hitz egiteko proposamena luzatu diotela, eskoa luzatu diotela, tentsio honi amaiera emateko, izan ere, aurten ere, ez du alarde parekidearen alde ez da agertu horren alde. Nola baloratzen duzu hori? Nik uste dut hori ez dela onargarria. Alkati bati dagokiona da berdintasunaren bide hori jorratzea, eta horretan nik uste dut erakundeek eta batez ere udalak alkatea buru, lidergotza hori erakutsiz, alarde parekide horren aldeko autua erakutsiz agertu beharko lukela, ez? Bestelako posturarik ez da ulergarria, nik uste dut gainontzeko inorentzako, beraz, nik uste dut gaur beti bezala Jaizkibelek egindako eskari hori betetzeko eskari badala, oso eskari zentzuduna dana, eta premiazkoa dela alkateak auzi honi konponbidea bilatzeko lidergoa eta egin beharrak egitea. Gaur goizean Euskadi Irratian izan da Josu Erkoreka lehendakari ordea, baita ere alarde parekideari buruz galdetu diote, eta esan du Jaurlaritzaren izenean hitz egin duela gaur Emakundek. Horrekin konforme gelditzen zarete? Nik uste dut Emakunde han egotea oso garrantzitsua dela, beste alderdi batzuk ere han alarrikatzen den horrekin ere han egotea oso importantea dela, baina uste dut garaia heldu dela baita ere mezu askoz ere kontundenteagoa emateko, posizio askoz ere irmoa erakusteko, eta beste askotan esan bezala, lehendakariak edo berdintasun sailburuak ere han egon beharko luke aldarrikapen berdintzale horren alde egiten. Gai zaldatuko dugu, hilabete gogorrak omen ditugulako aurretik, ekonomia arloan, batez zereo hartarazpenak aspalditik datozelako, ez? Baina datorren ekiditeko pausuak ematen ari dira? Nik uste dut ziurgabetasun garaiagoetan, ez? Badirudi instalatzen den ziurtasun edo zerteza bakarrenetako bat hori dela, ez? Iragartzen zaigu negu latz hori edo komplikatu hori, ez? Ni gogoratu nahiko nuke herri honetan, edo herri honen zati honetan behintzat, milaka herritarrek udara ere larri pasa dutela, udaran aurretik ere udaberri eta negu latzak pasa izan dituztela, eta gogoratu nahiko nuke, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian 5 herritarretatik bat pobrezia egoeran bizi dela, pobrezia eta desberdintasun sozialen poltsak gora ari direla etengabean gure herriaren zati honetan, eta gogoratu nahiko nuke baita ere, 150 marrigo dela pandemia eta gero, oinarrizko beharrak asetzeko laguntza eske aritu behar diren horien kopurua, ez? Kontestu horretan iristen dira mezu hauek, ez? Egia da, egoera larria dela, egoera komplikatu baten aurrian dagola, baina nolabait esango nuke, mezu hauek zabaltzen direnean, ez, badator horrelako negu latza,
edo Urkulluk esan bezala badatorrez, enbata edo ekaitz bat, eta ematen du badela fenomeno atmosferiko bat bezalako zerbait, ekidin ezina den zerbait bezala planteatzen zaigu, arduradunik ez duen fenomeno bat bezala planteatzen zaigu, eta ematen du herritarrei eskatzen zaien bakarra dela, bueno, hau da dagoena, eutxi, resignatu, estutu gerrikoak, eta bueno, aterako gera, ateratzen bagera, nahiz eta ez dakigun nola, Kontua da gu horrekin, analisi horrekin ez gatozela ados. Guk uste dugu honetatik aterako gerala politika publiko sendoekin eta autu komunitarioekin, biekin. Eta uste dut hori dala behar tokatzen dena, Iragarpenak egin baino, jendeari trasladatu behar zaizkio, mezuak argi esan ez gertatzen ari da, trasladatu behar zaizkio mezuak esan ez ulertzen eta irakurtzen ari dela momentua eta honen larritasuna, eta neurriak hartzen direla, eta neurri horiek trasladatu egin behar zaizkiola, Nere ustez hori da, herritarri trasladatu diezaiokegun mezu garrantzitsuenetako bat, Eta ez dut uste horretan, egoera fenomeno atmosferiko bat balitz bezala, edo konjunturala den egoera bat bezala iragartzen denean, bide horretan aukera dagoenik ezer planteatzeko, baina guk uste dugu politika publikoetatik margen handia dagoela egoera honi egiteko, badagoela politika publikoetatik esku hartzea eta gauzak eskuz eskulan eginez beste erabatekoak izan daitezkela, eta desde logo hortan tematuko geragu. Prezioen gorakadaren zurrunbilo horretan murgilduta, gaurko albistea ere bada, Carrefourreko 30 euroko erosketa saski bat prestatu duela, iragarri duela, Yolanda Díazen proposamenaren ondoren, zer iruditzen zaizue neurri hau? Nik uste dut, udara hau izan da berrestapenen udara, lehengoan Arnaldotegik esaten zuen kursoi politikoa ireki genuenean, Eta niretzako bada berrespen bat oso agerian geratu dena, Bada, herritarrontzako ezinbestekoak edo premiazkoak diren zerbitzuak eta produktuak muzkin pribatuen logikan geratzen direnean asko dugula galtzeko, Eta ikusten ari gera eta larrutan bizitzen ari gera, Eta zentzu horretan ikuste dut, ikuspegi horretatik zenbait merkatuen interbentzioa ezinbesteko dala, Batez ere, herritarron oinarrizko behar horiek asetu alizateko eta bermatu alizateko. Merkadonak orain iragartzen duena, ez dakit nik susmoa dakat Merkadonak denbora guzti honetan ere, Carrefourrek, muzkin izugarriak akumulatuko zitula, segurunik beste hainbat ezinbesteko diren sektoreetan gertatu den bezala, eta orain horrelako neurriak nahiko populista edo efektista bezala iruditzen zaizkite, baina neurria uste dut hori baino guri dagokiguna da politika publikoetatik oinarrizko behar horiek asetzeko bideak eta politika publikoak eraikitzea, eta batez ere, aberastasuna berbanatzeko politikak egitea. Ez horrelako efekto polita izan detaketen edo efektistak izan daitezken neurriak. Baina laburrera begira poltsiko batzuentzat agian arindua izango da hori. Momentuak bizigera oso momentu komplikatu batean, eta noski momentuak eskatzen ditu neurri paliatiboak, neurri aringarriak eskatzen ditu, bere alakoak eskatzen ditu, eta guk horiek orain baino lehen ere babestu izan ditugu, baino momentuak ere eskatzen du benetan strukturalak eta egiturazkoak diren neurriak ere hartzera, Nik uste orain momentu honetan badirela bi tendentzi oso agerikoak nolabait eskatzen dutenak iraultzea, eta horiek dira zerbitzu publikoen degradazioa eta aberastasunaren desberdintasun eta pobrezia masa horien haunditze horiek, Nik uste horiek iraultzeko politikak egin behar ditugula, aberastasunaren banaketa erradikal baterako bidea jorratzen hasi behar dula, eta politika redistributiboak erdigunean jarri behar direla, eta horrek eskatzen du egiturazko neurriak hartzea. Aringarriak bai, baina egiturazkoak ere bai. Momentu honetan ikuste dut, inbertitu behar dugula errealidade berriak sortzeko ahalegin horretan. Ere nahiko presente dute herritarrek 2008ko krisian gertatutakoa, ezta? Bai, eta krisi horretatik gainera, atera ginen oso ikaspen
argiekien, eta datuek ere erakusten zuten, ez? Adibidez, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, 300.000 lagunetik gora, atera ziren krisi horretatik erabateko prekarietate vitalean, ez? Osea, bizi ziren nolabaiteko ongizatean, baino ja, orduan, pandemia aurretik, Foesak ohartarazpen bat egiten zuen eta esaten zuen kontuz, ze gauzak okertu ezean, hauek izango direla lehenak erortzen 300.000 lagunez, momentu horretan. Pentsa, gauza gero pandemiarekin eta ondoren etorri denakin nola okertu diren, ez? Eta egia da, gaudela oso momentu komplikatu batean, baino jendeari ere trasladatu bertzaiona da, komplikatua dela esaten diegu eta trasladatzen diegu ez larritzeko, ez kolapsatzeko eta ez resignatzeko, baizik eta ulertzeko neurri erradikalak hartzeko momentua dela, eta hartzeko prestutasun hori daukagula, Euskal Herria Bildutik behintzat, eta horregatik guk beste alderdi batzuetan sumatzen dugun resignazio horren aurrean, guk itxaropenaren aldarri hori ere egin nahi dugu, ez? Iruditzen zaigulako momentu hau ere konplikatua bada ere, badelako momentu bat, gauzak beste era batean egiteko, beste mundu bat, beste gizarte bat eraikitzeko aukera ematen digula momentu honek ere, hartu beharreko neurriak hartuta eta norabide ondo markatuta. Energia alorrean ere kezka, herritarrek baliabideak bermatuta dituzte? Ez dituzte, ez. Eta orain baino lehen ere gertatzen zen, ez? Pobrezia energetikoaren eufemismoarekin edo izendatua izan den hori, goraka joan da 2008tik etengabean Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, eta orain bizitzen ari eran deskontrol honekin eta prezioen gorakada izugarri honekin, egoera hori, desde logo, komplikatu egin da. Eta komplikatzen da gainera, herritarren egoera hori, energia horien koizle diren eta produktore edo jabe diren horien poltsikoak betetzen diren bitartean, eta hori nahiko indezentea da, ez? Bizi dugun momentuan bizita guk horregatik, orain urtebete aurkeztu genuen legebiltzarrean lege proposamen bat, ongizate energetikoa nolabait eskubide subjektibo bilakatzeko eta herritar guztiek energiarako sarbidea eta ongizate energetiko hori bermatu edukitzeko eskubidea aitortu alizateko eta sarbide hori bermatzeko. Orduan, azken hilabete hauetan gertatzen den bezala, horiek ameskeri bezala eta ez dakit ez, kasi erokeri bezala konsideratu izan zen, eta etzan eztabaidatzeko aukerarik ere izan, Jaurlaritzaren irismen irizpide negatiboa izan zuen, eta hortik aurrera eztabaidarako ere aukerarik ez genuen izan, baino denborak erakutsi du, premia horrek hor jarraitzen duela, orain arte jarri diren neurri aringarri horiek, ez? AES-en bitartez edo pobrezia energetikoa murriztera bideratutako laguntza horien bitartez, ikusten dana da oso efektu murritza dutela, ikusi dugu gainera herritar asko hortik kanpo geratzen direna, eta zaurgarritasun egoera hori zabaldu egiten dela gero eta gehiago, eta horregatik atzo bertan iragarri genuen berriz ere Jaurlaritzari eskatuko diogula ongizate energetikoa eskubide bat bilakatzea Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bruselatik ere iragarpenak datoz, neurri estrukturalak hartu nahi dituztela diote, besteak beste Rusiako gasari topea jartzea, edota merkatu elektrikoari erreforma egitea, ez? Energia konpainiei dirusarrerak murrizten besteak beste, gauzak aldatzen ari dira? Zeinek esango luke, ez? Oain dala ez hainbeste hilabete, ez da, merkatu energetikoa interbenitut behartzala esaten zanean, denetarik entzuten genuen, ez? Eta orain, Ursula von der Leyen bezalako persona bat horrelako neurriak planteatzen egoteak, erakusten du gauzak asko aldatu direla, ez? Eta aldatzera doazela, eta erakutsi du baita ere nola realismoa, hainbeste aldarrikatzen den eta eskatzen den realismoa, hori adibidez Urkullu lehendakariak eta Jaurlaritzak asko eskatzen dute, ez da, realismoa, nik uste dut berrestapenen artean ere badala, errealismo hori autu politiko badala, ez? Eta gauzak asko aldatzen direla kamarada azkeneko denboraldi honetan, eta leno ezinezko ziren horiek, orain posible direla, ez?
uste dut badala momentu bat nun egonkortasun hori, ez betikoa egiten egote hori, ez da balore bat, ez da aukera bat, esatea, itxoin ezagun zer gertatzen den, ez? Uste badala momentu bat non esploratu egin behar ditugun ertz desberdinak, aztertu egin behar dira orain arte, oso era kasi harinean baztertu egin diren proposamenak eta planteamenduak, eztabaida publikoak ireki behar direla eta lidergo publikoa behar dela eztabaida horietan, tartean energetiken interbentzio hori guretzako ezinbesteko dena bezala kolapso egoera batera goazelako. Errealismo horrek non uzten ditu politika neoliberalak orduan? Nik esango nuke eta nahiko nuke politika neoliberal hoien aroa amaitu ematea, ez? Uste detelako gaudela aro berri batean eta aro berri horretan gauzak gure bizitzak asko aldatatuko direla edo aldatu beharko liratekela, ez? Eta hortan egongo da gakoa, ez? Erronka itzelak ditugu herri bezala, mundu bezala, baina baita ere herri bezala, dago erronka demografikoa, transizio energetikoa, transizio digitala eta horren bueltan kokatzen diren guztiak, baina uste dut badugula erronka bat horien mailako erronka dela eta da aberastasunaren birbanaketa radikala. Aipatzen diren transizio guzti horiek justizia sozialaren ikuspegitik egin ahal izateko eta uste dut orain badugula aukera bat, horregatik larria den momentu batetik, uste dugu itxaropen mezu hori ere trasladatu daitekela, badugulako aukera bat, gauzak beste modu batean egiteko, beste mundu bat ere ikitzeko, azken finean gu ez gaudelako politikan gauzak diren bezala onartzeko, edo oso injustua den mundu bat onartzeko, gauzak aldatzeko gaude hemen, gauzak aldatzeko antolatzen gara, borrokatzen dugu, eta ikuspegi horretatik instituzioetan ere iruditzen zait perspektiba horrekin aritu beharko ginakela. Neri asko gustatzen zait esatea, posible denaren marko horiek zabaltzeko aleginean. Eta burujabetzaren eztabaidak edo burujabetzak zein leku hartzen du guzti honetan? Erabatekoa. Ze beste berrestapen ere bat izan du da, ez udarauntakoa, baizik eta azken denbora luze honetakoa, ez? Nola, aurrera begira ditugun erronka horiei fundamentos heldu ahal izateko eta behar dugun moduan heldu ahal izateko, baina baita ere gure herritarrak zaindu eta babestu ahal izateko burujabetza behar dugula, ez? Burujabetza izan behar dugula, ezin dugula beti egon besteen subordinazio horretan, ez? Eta guretzako, eta beti aipatzen dugu, hau elementu klabe bada, ez? Itxaropen aldarri hori egiten dugun bitartean, esaten dugu, itxaropen aldarrikatzen dugu, berdintasuna, askatasuna, baina baita ere burujabetza ezinbesteko delako, ez? Hauteskunde zikloa hastear, ez? Laster hilabete batzuk besterik ez dira gertatzen hauteskundeak izateko. Eta inkestek diote Euskal Herria Bilduk goranzko joerarekin jarraitzen duela. Zer ikusten diozue? Nik uste dut guk proiektu sendoa dugula, proiektu bat nolabait ondo erantzuten nahi zaiona momentuari, ondo irakurtzen duena momentua, baina batez ere trasladatzen duena etorkizunerako proiektu bat, ez? Guk herri honentzako proiektu sendo bat dugu, epe luzera begirakoa, proiektu feminista bat, berdintzale bat, oparotasuna banatzea asmo duena, eta konektatu egiten duena herritarren behar horiekin, ez? Eta uste dut gaina eraikuntza proiektu badela eta zentzu horretan jendeak ulertu duela, alegin horretan ari gerala, proposamen sendoak ditugula egiteko eta eskaintzeko eta gainera horiek burutzeko ere militante politiko oso prestatuak ditugula eta nik uste dut horren kombinazioak nolabait erakargarri egiten duela herritarrentzako Euskal Herria Bilduren aukera hori. Eusko Legebiltzarrak azken ikasturte politiko honetan ere erronkak izango ditu, besteak bentze hezkuntza legea, zein bide hartu du, norabide honean doa? Hezkuntza legea, herri honek baditu erronka potoloak eta erronka horien artean kokatzen dugu, estrategikoak diren erronka horien artean kokatzen dugu guk hezkuntzarena, ez? Guk irudikatzen dugu hezkuntza sistema publiko bat, euskara ardatz izango duena eta burujabea dena, ez? Bide horretan edo irudikatzen dugun helburu horretan
kokatzen dugu guk orain hilabete batzuk sinatu zen akordio zabal horri, eta guk horregatik ematen diogu balio estrategiko bat, ez? Baina itun horrek eukiko du epe ertain edo luze baterako ibilbidea, ez dio erantzungo momentuko arazoa, eta perspektiba horrekin begiratu behar da. Hortik aurrera, udazken negu aldera, gaur entzuten nuen Bildarratz esan duela, etorriko dala legearen bueltako eztabaida, eta guk hemendik aurrera gertatuko diren edo aterako diren arau lege eta guztietan egingo duguna da, zorrotz begiratu zearen lupa horiekin edo betaurreko horiekin, akordioa sinatu genuen espiritu horren betaurrekoen begiratuko dugu, eta saiatuko gera han adostutakoa gauzatu dadin, ez? Eta bide hori egin dezan hezkuntzak, ze momentu honetan potoloak diren arazoak ditu, segregazioa, sistema dual batean gaude, segregazio arazoak ditu, euskalduntzeari dagokionean ere arazoak ditu, eta hori irauli egin behar da. Alderdi politiko batzuek diote dagoeneko ez dela itunean sinatutako betetzen ari. Bueno, nik uste dut hori, begirada, epe ertain eta luzeko begiradarekin begiratu behar diogu itunari. Egia da hor presa handiz atera ziren zenbait arau eta dekreto eta ituna sinatuta oso denbora gutxian, da presak ez dira izaten inoiz oso lagungarri horrelakoetan eta gutxiago hezkuntza bezalako historietan, eta uste dut hor, guk hor genitun desadostasunak edo zalantzak eta trasladatu genitun itunaren jarraipenerako batzorde horretan, eta baita ere Jaurlaritzarekin ditugun, sailarekin ditugun hartu eman horietan, eta hemendik aurrerakoan eskatzen dioguna da Jaurlaritzari, aterako diren edo atera behar duten arau, dekretu edo instrukzio edo horrelakoetan, itun horren sinatzaile izan garen horiekin danakin lan egitea, hitz egitea, eta nolabait denen akordioiek lurreratzen joateko saiakera egitea. Eta azkenik ere Madrilera begira jarrita, EH Bilduk zen olako erronkak edo zen olako leku hartu du azken legealdi honetan bertan? Bueno, nik uste dut leku garrantzitsu bat, gure txikian leku garrantzitsu bat beneganatu dugula, helburu oso argiekin joan gaielako Madridera, eta nolabait hor sortu diren edo ezkerreko perspektiba batetik herritarren bizitzak edo eskubideak zabaltzeko aleginean edo bidean egin diren neurri horiek zabaltzeko alegin horretan babestu dugulako gobernu hori, naizta iruditzen zaigu batzutan ondo norabidetutako neurriak diren arren oraindik ere oso apalak diren eta behar duten ausardia gehiago eta behar duten kontundentzi gehiago, eta bide horretan jarraituko dugu, eta Madridera eraman gintuzten helburu berdinekin jarraituko dugu. Auzi nazionalaren konpontzerako bidean, presoen norabidean ere soluzioak bilatzeko hortan, eta eskubide sozial eta sozialen zabaltze horretako aleginean jarraituko dugu, buru belarri gobernu hori estutzen. Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkidea. Mila esker gaurkoan tarte bat hartzeagatik Hamaikatari biztan izateko. Zuei mila esker. Eta tarte baten ostean itzuliko gara egunero legez solasaldiari bide emateko. Gaurkoan